kopla zaharrak, dekorazio olerkiekin alderatzen baditugu beste mundu poetiko bat datorkigu gogora noizkotasunari begiratuta erdiaroarekin loturik dator haien oroitzapena gaiei begiratuzkero helduen erabilerarako eginak direla eta egiteko sozial garbia dutela esan beharko dugu teknika poetikoaren aldetik oso zehatzak dira Eta poesi mota berezia gertatzen dira, hauzko euskal literaturan. Usadiozko gizarte giroan kantatzen dira, gaueko eske ibilaldietan eta errondetan esate baterako. Gabonetan, eguberrietan, inauterietan, sanjuanetan, deitura honen barruan kokatzen dira toberak ere. Toberak amodiozko kantak dira, ezkon berriei zuzentzen zaizkienak, ezkon egunean. kopla zaharretan erabiltzen den teknika literarioa, bertsolaritzan erabiltzen denaren antzekoa da. Baina baditu ezin ahaztuzko berezitasunak. Ikus dezagun. Eder zoruan goldea, soinean kapamorea, Etxe honetako nagusi jauna, ondo bizontxo noblea. kopla zaharrak gehienetan lau lerro izaten ditu. Lehenengo, bigarren eta laugarren lerroek elkarrekin puntua egiten dute. Hirugarrena libre geratzen da. Puntua egiten duten lehenengo, bigarren eta laugarren lerroak sortzi silabakoak izaten direnean, hirugarrenak askotan amar silaba izaten ditu. Hau aizearen epela, airean dabil orbela. Etxe honetako jende leialari gabon jainkoak diela. Kopla zaharraren egituran bi zati oso ezberdinak nabari dira. Lehenengoa, simboloa duena, estilizatua, naturatik hartutako irudiekin osatua dago. Bigarrenak, Kantuaren gaiari zuzen zuzenean heltzen dio Lehenengo zatiak, gaiarekin zerikusirik estuela dirudien arren hau da. Bigarren zatiarekin lotura klasiko logikorik eztuen arren, bilen arteko etena ez da erabatekoa. Lehenengo zatiaren zeregina izadiaren gauzak aipatuz giroa sortzea da gero gaiari modu estilizatuan heltzeko. Bizatien arteko erlazioa ideien mailan baino areago sentimenen, irudien eta otzen mailan dago. Bertsonariak ahapaldiaren azkena zentzuz prestatzen du. Koplariak ordea simbolizatu eta estilizatu egiten du. Eder zeruan izarra, errekaldean lizarra, etxe honetako nagusi jaunak urre gorriz du bizarra. Urre gorriz du bizarra eta zilar zuriko sorbalda, Errealbikoz egina dauka, elizarako galtza da. Biurkia izenez ezagutzen da, koplak eraikitzeko den beste teknika bat biurkia hitza esaera bera birresatea esan nahi du. Errepikatze hau askotan juntagailu bat erantziz egin hori da. Manuel Lekuonak kopla mordoska aztertu ondoren, poesi mota honen magia kutsua onela deskribatzen du. Jakina da, magia kultura giroan, gauza bati eta haren irudiari balio bera ematen zaiela gauza baten izena berriz, nolabait, gauzaren beraren irudi bat da. Gauzaren izenak eta gauzaren izanak balio bera daukate. Izenak eta izanak badaukate elkarren artean alako batasun bat. Ez da harritzeko aberaz, balio berdina izatea izen baten antzeko beste izen batek. Izarrak, lizarrak eta bizarrak zbitan esan da, herrimak berak ematen dio koplari bere batasuna. Ez koplaren giroak, ez koplariaren sentimenduak, izen soil soilak baizik Guda ostean sortu zen, batez ere hirurogeiko hamarkadatik aurrera, kopla herrikoien estetikaz eta teknikaz behin eta berriz baliatzeko joera. Egia da ez direla poeta guztiak literatura prozedura hauetaz arduratu, baina arduratu direnak asko dira eta garrantzitsuak oso. Besteak beste, aresti, gandiaga, lete, hartze eta abar. Ondoren entzungo dugun olerkia, arestik idatzia da. Errekaldean lizarra, ari begira izarra. Euskara salbo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Eta beste hau, gandiagak idatzi zuen trikitiaren teknika lagun. Ustaia ezker eskutan, eskuin behatzak larrutan, ustaia ezker eskutan, kriskitin soinuak dio, batek zer duen kontutan.